Apa, ja bukatzen ari gara ja erroen kurtsoarekin. Gaur, arrazionalizazioak ikusiko ditugu. Zer diren, zertarako balio duten, eta bar. Bi bideotan bananduko dut. Lehenengoan, simpleak, errezenak diranak, eta bigarrenan ja batuketekin, eta gauza nahiko zailagoak. Ez kezkatu, pizkanaka joango gara, ondo ulertuko duzue, eta ea zelan doan. Ikus dezagun, zer egin behar dut hemen? Beko erroa kendu, zertarako. Errazago egiteko ariketak. Beko erroa kentzen da, gero MKT eta horrelakoak egiterakoan zailtasun gutxiago edukitzeko. Nola kenduko dut? Logika hau da. Biderkatzen dut bekoa erro birekin eta goikoa bardinarekin. Zergaitik. Geldituko naiz hemen, Hartu adibide bat, 3 zenbakia. Nik 3 biderkatu dezaket 3rekin, zatitu 3rekin eta emaitza zein izango da. 3. Nik hartu dezaket 8 biderkatu 9rekin, zatitu 9rekin eta emaitza izango da 8. Orduan, bardin dio honekin biderkatzea, zergaitik azkenean emaitza berdina izango dalako, baina beste forma bat hartungo du. Zergaitik egiten dut erro birekin? Egiten badut erro bi, bider, erro bi, emaitza da erro bi karratu, honekin badoa, eta bi. Beraz, egon lasai, berba asko egiten nago, eta azkenean ez dut ariketa egiten. Zuek egin, erro bi karratu, eta goian 3 bider erro bi. Honekin badoa, emaitza bi, eta goian 3 erro bi. Listo. Beste adibide bat, adibideekin ikusten da. Erro bost kentzeko zer egingo dut? Erro bostekin biderkatu. Ikusten duzue logika? Jarraitu egiten. Pauso hau, karratuarena, nik kendu dezaket. Zergaitik, azkenean arrazionalizatzen nagoenean, nik egin nahi dudana da erroa kendu, beraz, bost. Eta goian, 15 eta bost. Honekin zatitu, 3 erro bost. Beste bat. Bardina. Hemen erroa daukat, baina lasai. Nik bakarrik nahi dut beko erroa kendu. Nik hau kendu nahi dut. Nola? Goiko alez. Erro bost, bider erro bost. Bean, erroa kentzen dut direktamente, zago arrazionalizatzen nago, ez egin hau pausua, hori bakarrik da zuek ulertzeko. Erro zazpi, bider erro bost, sartu dezakegu erro barruan, eta kalkulatu. Listo. Azkenean nago adibide asko jartzen, kezi biderriru, zatiru, segertatzen da, zuek hartu behar duzuena da beko erroa, bardinarekin biderkatu behan eta goian, eta listo, jarraitu ikusi dugun logika. Beti biderkatu behar da erro bardinarekin? Ez, orain ikusiko dugu. Adibide asko jarriko ditut, ondo ulertzeko, eta ez dut aspertu nahi, baina ea ulertzen dugun. Hemen, lehen biderkatu dugu erro bardinarekin, ezta? Hemen, biderkatzen badugu erro bardinarekin, zer gertatzen da? 3 erro 3, geratuko litzateke 3 erro 3 berbi. Ezin dira kendu. Beraz, bilatu behar dugu kentzeko bat. Nola? 3 berbi. Orain ikusiko dugu adibide gehiago, lasai. Honek du bat, honek du bi. Orduan, batzen badira, geratuko litzateke 3 ber 3. Ikusten duzue hori? Goian jartzen dugu bardina, behan 3 ateratzen dugu kanpora, edo kalkulatzen dugu, eta simplifikatu. Beste adibide bat. Zenbat eskatzen digu? 3, ezta? Eta guk daukagu 2. Orduan, biderkatuko dut, bat berretzailea duenarekin, horrela, 2 gehi bat, 3. Goian jartzen dut bardina, eta lehen esan dizuedan modura. Arrazionalizatzen gaudenean, pauso hau egitea ez da beharrezkoa. Direktamente kendu erroa. Ondo egiten ari bazaudete, eta nola jakingo duzu ondo egiten ari bazareten edo ez? Suposatzen da baietz, Orduan erroa kendu. 3 eta 3. Simplifikatu, eta listo. Beste adibide bat. Hau, ulertzen baduzu oso ondo, oso ondo zoazte. Honek du bost, honek du bi. Zenbat behar du 3 bostera heltzeko? 3, ezta? 2 gehi 3 bost. Egin dezagun, 3. Ikusten duzue? 3 ber bost, bost geratuko litzateke, 2 gehi 3 dalako bost, hau honekin badoa, eta emaitza 3. Erro barik, ez da zertan jarri behar. Ariketa bukatutzat eman daiteke? Ez. Zer dugu hemen? Erroen arteko biderketa. Ez badakizue ondo egiten erroen arteko biderketa, duzue bideo bat, non azaltzen dudan zelan egiten diren. Beraz, egiten dugu, ez dut azalduko nola, eta listo. 25. Hemen, egin dezaket hau, bider, 25 berbi. 25 da zenbaki handia. Simplifikatu daiteke apur bat, ezta? Eta gainera beti esaten dut, simplifikatu ahal duzuen guztienetan. 25 da boskarratu, orduan, 3 dauka, da bi, batekin biderkatuko dugu, kendu eta listo.
Eunekin, ze gertatu lotxeteke? Bardina, 10 ez dut egingo, 10 karratu. Bider, erro, 10. Zuek egin nahi bat duzue. Baina da, adibide bardina. Simplifikatu daitekenean, simplifikatu. Orain. Ze gertatzen da hemen? Orain ertez ikusti dugu zenbakia, bakarra dagoenean barruan, ez da? 25 da 5 karratu, 10 da, 100 da 10 karratu, bai, karo, 18 da 2 bider 3 karratu. Zerekin biderkatuko dut hemen? Bueno, ikusiko dugu urrengo diapositiban. Ulertu hau ondo, oso zaila da, benetan. Da, erroeri buruz zailenetarikoa den gauza bat. Fijatu ondo, barruan dagoen zenbakiaren berretzailea eta kanpoko erroaren maila. Eta lortu behar duzue bardina izatea. Orduan biderkatu, zenbaki batekin zuen nahi duzuena, baina lortu behar duzue maila bardinak edukitzea. Orain, ikusi ditugunak dira erroak zenbaki bakarrarekin barruan. Baina ze gertatzen da bi zenbaki dituenean, ikusi dugun modura, edo kanpoan zenbaki bat dagoenean. Lasai, galdera hauen erantzuna nik daukat. Guazen. Bueno, guazen ikustera. Kanpoan dugu zenbaki bat, ezta? Zer egiten dut kasu horretan? Zuek ahaztu. Pentsatu hor ez dagoela zenbaki bat. Hau kentzen dugu eta zuek arrazionalizatu normal. Bider erro hiru. Eta orain, bai, biderkatzerakoan jarri bi zenbakia. Baina arrazionalizatzen dugunean ez hartu kontuan aurrean daukagun zenbakia. Ez du afektatzen kasu honetan, bale? Gero bai, gero biderkatu egin behar dugu hemen. Eta listo, zuek egin horrela, eta bukatu da. Hemen zer egin dut, simplifikatu, edo bueno, biderketa simplifikatu eta emaitza bi. Zuek ikusten zuen modua, emaitza bardinak emango dizue. Hemen, zer egin dut, erroa karratuarekin jarri dut. Ez dago zertan egin, lehen esan dizuet, jarri segituan. Orain ikusiko dugun moduan. Hau da lehengo adibidea. Lehenengo pausua da deskonposatzea. Gogoratu. Erroetan beti zenbaki bat badut deskonposatu egin behar dut. Orain faktoreak atera. Listo, bakarrik dagoena egiten da hau jarri politago. Eta orain arrazionalizatu. Hiru hau kontuan hartungo dugu? Ez. Como si no existiera. Erro bi goian eta orain bai. 3 bider biztako erro hau honekin badoa. Eta listo, bukatu da. Bale, eta honekin bukatu da bideoa. Ikusi ditugu nola arrazionalizatzen diren erro errazenak eta geratzen da urrengo bideorako batuketen arrazionalizatzea. Horia da nahiko zaila, da como topea, erroen topea. Errepasatu ondo, ikusi ondo bideo hau, ariketak nahaztu daitezke gehiago, faktoreak ateratzean, erroen maila handiagoa bada, bueno. Egin ariketak, hartu liburuko ariketak, eta egin. Dudak badituzue galdetu eskolan edo galdetu akademian, horretarako gaude. Urrengo bideoan ikusiko dugu arrazionalizatu batuketekin, esan dudan moduan. Eta, venga, eskerrik asko!